kofradia da, Hondarbiko kofradia adibidez 1371 urtean, 71. urtean sortutakoa, eta beraren lanik garrantzitsuna da arraian bente egiti arraien subasta. Gure herri etortzen diren barkuak leku guztietako dira, baina denak etortzen diren guztia bajurakoak. Alturako arrantzarik ez dugu saltzen. Eta puerto guztietako, bai Kantabria, bai Gallegua, bai Asturiesuak, eta gehien bat etortzen dira antxua egun hauetan sortzen ari biden bezala. Hurbil balin badago gu herritikan, alik eta gasturik gutxin esateko moduan gu herrira hurbiltzen dira. Ondarrura edo Bermeura edo deuden etxeta jun beharrin saltzea, hona etortzen dira hurbilago dago. Egun hauetan barko asko ditugu kanpo herrikoak. Segun eta zeharra mota den, hurbiltasun horren delemeio, adibidez oain momentu honetan antxuekin edo legatzakin edo txitsarruin, kostatik hurbil ibiltzen dira, arrantzan, txardinekin zeo zer urrunego, baina urrutina eta egun gehien sartzen dituguna itxasua lanian, atunekin da, galuxiekin adibidez. Atlantiko herrira joan behar da, eta hori dira agian 15 eguneko joan dut horiak. Hondarbiko kofradian saltzen dugun legatza da dena amukin harrapatutakoa, hemen ez dugu sareko arraiak erabiltzen, eta bai legatza, mediana eta peskadilla, neurri desberdinetakoa, baina dana amukin harrapatutakoa arraia. Hemen legatzetan ibiltzen dira ontzia di ontzi txikiak, gehien bat 2-3 lagun, barko bakoitzako edo 5-6 gehienaz. Aurten bigarren aldiz jarraian egin dugun bezala grupo UBESkokin sinatu akordioa, bai legatza, mediana eta peskadilentzeko prezio batzu dira fijuak, gutxinez ziurtatzeko prezioek arrantzalentzako. Guk uste dugu gaur den egunien legatza ez dela behar den bezala kotizatua, eta guk behintzat lortu dugu 2 urteetan prezio beharrezko prezio bat, gutxienezko bat arrantzali ordaindu behar dana. Gu joan den urtean pozik gelitu ginen akordio horrekin eta aurten pentsatzen dut pozik gelituko dela. Nire gustorako legatza saltxan, eta eguneko balin bada handiko bia. Hori aban sartu ezkero bertan urtu zen da, eta nire gustorako saltxa bat jango nuke.